Pandemiako lehen zalantza, mina galderak izua. Agian honek zentzatuko du gure bilera izua. Galanta pasa ditugu baina, orain denotan zailago. Tunel bertzoren azken luzean, argi iztigar badago. Ez negarrenik, gu elkarrekin. Ez negarrenik, gu elkarrekin. Argizkidantza elkartasuna, ankera gaitu aurrera. Galduta egon gaitezke baina, beti guztiok batera. Isolamendu latza jasanik, berriz elkarrekin gara. Estutasunak zinezkoago, bihurtzen du bezarkada. Ez negarrenik, gu elkarrekin. Ez negarrenik, gu elkarrekin. Egun normal batean hasi zen, bat-batean etxeratzen. 15 egunekin hasi da, 3 hileran amaitzen. 3 hilabete etxean sartu da, gure familiarekin. Askoz ere errazagoa izan da, beraien laguntzarekin. Ez negarrenik, gu elkarrekin. Ez negarrenik, gu elkarrekin. Herri barrutik ezin irten da, ezin joan da inora. Baina bentsat bai ikastolara, lagunekin ikastera. Gizakia